Lurralde kohesioak 5 milioi euroan esleitu ditu Landaben Tarazuri Orkoien industrialdetarako sarbideak, bi instalazioen arteko trenbidearen eraikuntzan sartuta dauden lanak. Herri lanen zuzendaritzak men egin dio belateko eraldaketaren eragozpenari eta legezko formulak lantzen ari da obrekin jarraitzeko. Carlos Bardagi zirujauak Nafarroko voluntarioaren saria jaso du Afrikako milaka aurri 25 urtetik gorako arreta altruista emateagatik. Nafarroak bere pilotariak aintzatetxe ditu 2025an lortutako nazioarteko arrakastengatik. Leitzak Arnasetik lehiaketaren 4. edizioko sari banaketa hartu du. Jaione Olazabal eta bere familia kantari izanen dira asteazkenean Donezteben. Naiz presidente musika taldeak kontzertu emanen du abenduak 3an Elbeteko zapatilleran. Lurralde koheziorako departamentuak herri lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez 7,5 milioi euroan bezabarne esleitu dizkio Obras Especiales Edificación e Infraestructuras enpresari Landaben eta Tarazuri Orkoien industrialdetara sartzeko bideak, bi poligonoen arteko trenbidea eraikitzeko proiektuan sartuta dauden lanak. Esleitutako obrek 6 hilabeteko epea izango dute gutxi gorabehera, industrialdetara sartzeko bi zubiak eraikitzeko eta horrela trenbidearen trazadura egiten den bitartean eta egin ondoren ibilgailuen zirkulazioak bere horretan jarrai dezan. Sartzeko lehen zatian 156 metroko gaineko pasabide bat eraikiko da 6 baotan banatuta. Bigarren zatian 57 metroko gaineko pasabide bat eraikiko da 3 baotan banatuta. 3 metroko lau errei eta metro terdiko bi bazterbide izango ditu. Orain esleitu diren jarduketak urtarrilean hasiko dira eta trenbidearen eraikuntza proiektua bi industrialdeen artean banatzen da. Proiektua osatzeko egungo trazaduratik Alemaniako lantegiaren barne loturara doan bide zatia eta trenbide saihesbidearen trazatu osoa hartuko dira kontuan. Nafarroko Foru Komunitateko trenbidearen trazadura birdiseinatu eta aldatzearen esparruan etorkizunean Iruñeko trenbide begizta kenduko da, egungo egoeran eta Iruñeko tren geltoki berria eraikiko da. Orain esleitu diren jarduketak Nafarroko gobernuak salgaien trenbideko garraia bultzatzeko hartu duen konpromisoaren parte dira. Horrela, lerrokatu egin dira Foru Komunitatea gaur egungo 4tik 2030erako 10% igaro dadin trenbidezko salgaien garraioan. Herri lanen zuzendaritza nagusiak men egin dio Nafarroko gobernuaren kontu hartzailetza nagusiak agindutako belateko tunelak bikoizteko obren eragozpenari. Eta legezko formulak lantzen ari da jarduketek interes orokorraren arabera jarrai dezaten. Onarpen hori goizeko lehen orduan jakinarazi da, izandako bileran eta ezarritako prozeduraren aplikazio bermatzaileari men egitea dakar. Beraz, kontu hartzailetza nagusiaren ETT eragozpena ez da gobernuaren irizpidera igoko. Aldi baterako enpresen elkartearekin lurralde kohesio sailean egindako bileran, herri lanen zuzendaritza nagusiak enpresei jakinarazitien lan egin jarraitzeko interesa dutela. Eta abenduan ordaintzeke dauden ziurtagiriak ordaintzeko konpromiso hartu du, beti ere, kontu hartzailetza nagusiak xedatutakoaren arabera. Ildo horretan Europako segurtasun zuzentaraua betetzearen garrantzia azpimarratu da Nafarroko gobernuarentzat erabateko lehentasuna baita. Kontu hartzailetza nagusiak aldaketaren xede diren 15 unitatetik 3 zalantzan jartzen oinarritzen du ETT eragozpena. Zehazki, bolborategia eta induskataren eta eustelanen gehigarria dira. Unitate horiek proposatutako igoeraren 69% dira. 5,3 milioi, guztira 7,6 milioi. Kontu hartzailetza nagusia ETTko eragozpena kontratu publikoi buruzko foru legean oinarritzen da, bereziki 114. artikuluan bai eta Nafarroko Kontseiluaren eta Estatu Kontseiluaren doktrinan ere.
Carlos Bardagi kirurgialari pediatrikoak 2028ko Nafarroko voluntarioren saria jaso du. Berak sortutako Hope and Progress gobernuz kanpoko erakundetik milaka haur Afrikarri arreta altruistan 25 urte baino gehiago eman izanagatik. Felix Taberna lehen lehendakari orde eta lehendakaritza eta berdintasun kontseilariak eta Natalia Erze Nafarroko voluntariotza kontseiluko presidente ordeak banatu dute aintzatespen hori asteazken eta ostegunean Iruñan egingo den voluntariotzaren kongresoaren 2. jardunaldian. Taberna lehendakari ordeak alaber Nafarroko voluntariotzaren 2. jaia bizitatu du. Festa hori badator gaur kongresu honekin eta 70 elkarte baino gehiagotako ordezkariak biltzen ditu baluarten. Batzen gatuen pulsua mugitzen gatuen adimena lelopean egindako ekitaldia Nafarroko gobernuak antolatu du Iruñeko udalarekin, Nafarroko Rural Kutxako gizarte ekintzarekin, Nafarroko Kutxa Fundazioarekin eta CaixaBank voluntarioekin lankidetzan. Bardagi doktoreak 1989an ekin zion bere lan humanitarioari Afrikan. Gambiera espedizio bat egin zuenean, ahosabai arraildua zuten aurrei ebakuntza egiteko. Esperientzia horren ondoren Hope and Progress sortzea erabaki zuen bere lanari jarraipen emateko eta bere irismena zabaltzeko. Ordutik gobernuz kanpoko erakundeak 56 espedizio baino gehiago egin ditu Afrikako hainbat herrialdetara. Hala nola Gambiara, Senegalera eta Burkina Fasora. Espedizio hoietan gobernuz kanpoko erakundeko voluntarioek 1500 haur baino gehiago operatu dituzte, bizi kalitatea eta etorkizunerako aukerako betuz. Ebakuntza kirurgikoak egiteaz gain gobernuz kanpoko erakundeak lan egiten duen herrialdeetako osasuna azpiegitura hobetzeko ere lan egiten du. Ildo horretan ebakuntza gelak birgaitu ditu, material kirurgikoa eta sanitarioa erosi du eta medikuak eta tokiko erizainak prestatu ditu. Nafarroa Arenako aretoak harrera ofiziala egin die astelehen arratsaldean 2025an nazioarteko emaitza nabarmenak lortu dituzten Nafarroko pilotariei. Rebeka Esnaola Nafarroko Gobernuko Kultura eta Turismo Kontseilaria izan da ekitaldi buru. Jorge Agirre Nafarroko Kirolaren eta Jarduera Fisikoren Institutuko zuzendari gerentearekin. Sandra Muñoz eta Xavier Larraia zuzendari ordekin. Javier Maria Conde, Espainiako Pilota Federazioko lehendakariarekin eta Andrea Luzarreta, Nafarroko Euskal Pilota Federazioko lehendakariarekin batera. Bere hitzaldian Esnaola kontseilariak Nafarroko ordezkaritzak aurten lortutako mugarrien garrantzia azpimarratu du. Emaitzak historikoak dira eta gure pilotarien maila bikaina berresten dute. Argentinan 23 urtez azpiko trinketeko munduko txapelketan Espainiako selekzioak 16 nafarrekin 2 urre lortu zituen sailkapen orokorrean, emakumezkoen gomazko paletan eta larruzko paletan, eta bertze 2 zilar xarean eta banakako trinketean. 23 urtez azpiko munduko txapelketan eta frontbaleko txapelketa absolutuan ere emaitzak nabarmenak izan ziren, urrea eta zilarra frontbal absolutuan bai emakumezkoetan, bai gizonezkoetan, eta brontzea 23 urtez azpiko emakumezkoetan. Nazioen ligak 4 urre, 4 zilar eta brontze bat utzi ditu Nafarroan. Arrakasta berriak Nafarroko gobernutik aitortu nahi ditugunak adierazi du kontseilariak. Esnaolak emozio bereziz nabarmendu ditu emakumezkoen lorpenak. Emakumezkoen presentzia pilotan sendotzeaz gain, emaitza bikainekin egiten du, arro egoteko modukoa da komunitate ontzat. Gainera kontseilariak gogorarazi du pilota ez dela soilik kirola, baizik eta gure nortasunaren, historiaren eta tradizioaren parte. Nafarroko gobernuak Eusko Jaurlaritzak eta udalerri euskaldunen mankomunitateak UEMak elkarrekin sustatutako Arnasagara egitasmoak Arnasetik bideo sormen lehiaketaren 4. edizioaren sari banaketa ospatu berri du Leitzako Nafar herrian. Lehiaketak euskeraren arnas gunetako 10 eta 16 urte bitarteko gazteen sormena eta euren hizkuntza ohituren eta herrien inguruan gogoeta pizteko helburua du.
Gogoan izan behar da arnasa gara, Nafarroko Gobernuak, Eusko Jaurlaritzak eta UEMak elkarrekin sustatutako egitasmoa euskararen argazgunek duten garrantzia agerian jartzea duela helburu. Euskararen bizi berritzeari eta euskararen herriari egiten dioten ekarpena nabarmentzekoa. Hala, arnasguneak eguneroko mintza jardun arruntetan bertakoen artean euskara nagusitzen den gune soziogeografikoak, auzoa, herria, herrixka, eskualdea, harana dira, zeinetan herritarrek beren egunerokoan gunean bertan dituzten komunikazio harremanak, oinarrizko beharrei lotuak, familikoak, lagun artekoak, sozialak, administratiboak, eskola girokoak, ekonomikoak, nagusiki euskeraz garatzen dituzten. Bertako hiztunen hizkuntza gaitasunari erreparatuta gehienek euskera dute errazen ongien erabiltzen dakiten hizkuntza eta horrek hizkuntzaren transmisio gizarte bizitzak bermatzea ahalbidetzen du belaun arteko eta belaun barneko elkarrizketetan. Asteazkenean abenduaren 3an Jaione Olazabal eta bere familiaren doinu ederrak entzuteko aukera izanen da Donesteben. Kontzertua arratsaldeko 6 izanen da Donestebeko zineman. Egun berean hasi eta abenduaren 14 arte Donestebeko merkatari eta zerbitzu elkarteak antolatuta Gabonetako erakusleioen lehiaketara eginen dute. Donestebera hurbiltzen dena, beraz, apaindutako erakusleiok ikusteko aukera izanen dute. Abendutik urtarrilara bitarte zenbait kontzertu iragarri dituzte Elbeteko zapatileran. Abenduaren 3an Naiz Presidente musika taldeak eskeniko duen barne. Naiz Presidente musika taldeak zapatileran joko du. Arratsaldeko 6 hasiko da kontzertua. Musika taldea Naiz Roxa talde pasaitarraren eta Biz Presidentes talde gasteiztarraren arteko fusioa da. Grindcore musika estiloa jorratzen duena. Bertetik, zapatilera lagun kanpaina martxan dagoela oroitarazi dute zapatilerako kidek eta lagun bilakatuz gero urtean 30 euroren truke kontzertu zein ekitaldi guztietaz doinik disfrutatu daitekela jakinarazi dute.